Kaixo, ni Fernando Delera naiz, Lauro ikastolako normalkuntza teknikaria, eta pena da, baina zuen aurrean ezin egon eta Ulibarritik, orain dela 3 urte egin genuen proiektua azaltzeko, aurkezteko eskatu digute bai. Badira 3 urte, euskal kultura eta euskal kulturaren transmisioarekin lotutako proiektu bat egin genuela Loraldia kultura elkartea eta Loraldia barruan dagoen Loraldia eskolari esker, eta horixe bera saiatuko gara datozen minutuetan azaltzen, bai. Bideoa 2 zatitan edo banatu dugu. Lehenengoan Loraldia eskolako arduraduna den Erika Burangak Loraldia bera zer den eta Loraldia eskolaren funtzioa azalduko digu, eta bigarren atalean zehatz-mehatz aurrera eraman genuen proiektua azalduko dizuegu. Euskal kantagintzan oinarritutako proiektua azalduko dizuegu. 7 kantu, 7 lur, 7 konexio. Kaixo, Erika Urango Gazterra naiz, Loraldia eskolako koordinatzailea eta hezitzailea. Loraldia elkartea orain dela 6 urte Bilbon sortutako elkarte bat da, euskarazko kultura erdigunean jartzeko asmoarekin sortzen dena. Egun elkarteak 3 lan esparru nagusi ditu, alde batetik Loraldia festivalarena, Udaberrian, Bilbon, euskarazko sorkuntzari plaza bat emateko asmoarekin sortzen den festivala. Beste alde batetik Loraldia plaza, Loraldia festivalerako sortzen diren ekoizpen horiek Euskal Herritik eta atzerrian ere zabaltzea arduratzen dena da. Eta beste alde batetik Loraldia eskola. Ni gaur laburki azaltzen saiatuko naizena. Loraldia eskola garaian dauden aurrei euskarazko kultura transmititzea du helburu. Bere lan tresna nagusia sormena da. Saiatzen gara gure kulturarekiko harreman hori esperimentazioaren bitartez gertatzea. Eta hortik sortzen den, sormenak sortzen duen erakargarritasun horretatik gure kulturarekiko interesa piztea eta etorkizuneko ikusleak eta sortzaileak ere sortzea, klaro. Lau egitasmo nagusi ditugu, haur hezkuntzara bidratutakoa, txipia proiektua da, HH5 aurrei zuzenduta zehazki, eta arte plastikoei lotutakoa da. Bigarren proiektu bat, Lore Jokoak izena daukana, LH-ko ikaslei zuzendutakoa, LH5 eta LH6ko ikasleekin lan egiten dugu bertan, eta pastoral bat sortzea dauka helburu. Helburu nagusia da sorkuntza prozesu guztian, beraiek izatea egile, eta guk pixkat bidelagun posizio hartzen dugu bertan. Oso prozesu konplexua izaten da, baita ere aberatsa, kolektibotasuna ere lantzen dalako eta norbanakoaren posizioa ere kolektibo horren barruan, baina guzti hori sormenaren kultur adierazpideen bitartez, ez? Kultura adierazpide pila lantzen dira, kantagintza, gidoigintza, bertsogintza, dantza, musika, eszenografia lantzea, zuzendaritza lanetan aritzea. Eta, hirugarren proiektu bat ere badago, DBH eta Batxilerreko ikaslei zuzendua, kamara sartu da. Bertan euskarazko kulturak ikus-entzunezkoetan daukan presentzia hausnartzen dute, eta gerora ikus-entzunezko bat ere sortu beharko dute. Guztiek izaten dute plazaratzeko aukera. Normalean festivalean beti tartetxo bat dago Loraldia eskolako sorkuntzentzako, baina egia da, eskola horiek kokatuta dauden herrietan ere, herrietako kultura espazio desberdinak zabalik egoten direla, eta gu harreman horiek ahalbidetzen ditugu, alduneina behintzat, sorkuntza horiek ere, herrietan ere plaza bat eduki ditzaten. Euren sormena garatzeko erabiliko diren dinamikak eta egingo diren fase hori, batez ere, lantaldeari eta ikasleari berari erabakiak hartzeko eskumen guztia emanez, ez? Beti bizka
bizkar gainean dudalako. Arratsaldeon guztiei. Aitor Dinutegi gure etxaldea, kendu nahi digu baina ez da posiblea. Errimoa sartzen, rapa sartzen, breakdancea sartzen, oso abiak dira gara. Dantzak, dekorazioak ingo dugu. Pentsatu dugu eneko aritzaren buruzko egiteko. Uste dut antzestuko dugula. Naskatuta nago, aspertuta nago! Gardoki, Josefina Solozabal, Aurelio Legarreta, Catalina Arrieta. Normalean, barrutik kanporako bidea egiten dugu, baina egia da kanpotik barrurakoa ere egiteko guzti zabalik gaudela da. Guk proposatu beharren eskolei proiektu bat, eskole guri proposatzea eta elkarlanean aritzea ere oso aberasgarria da guretzat, eta testuinguru honetan kokatzen da Lauro ikastolatik eta Fernando de Leraren zuzendaritzapean sortu zen 7 kantu, 7 lur, 7 konexio egitasmoa. Zazpi kantu, zazpi kontu, zazpi konexio ikuskizunaren atzean dagoena euskal musikagintzaren transmisioa da, ez? Eta musikagintzaren transmisio horretan zelan kantu batetik bestera, urtsintxa baten moduan jauzi eginez, aritik tiraka, itxasok dioen ari horretatik tiraka, unibertsal eta imaginario kolektibo horren barnera, komundu horretarako saltoa egiten dugun, ez? Eta polita da ikustea zelan lore jokoetatik abiatuta txorien mundura jauzi egiten dugun, edo emigrazio gaia eta erremina sentimendu horretatik, nola goazen emakumeen historio pertsonaletara, edo neska soldaduaren Katalina Erauzoren bizitzara, eta gera perkusio instrumentuetara nola goazen zera toberak zer diren ikasiz, toberen atzean dagoen zera tradizio kontuan, Nafarroan sakana inguruan gertatu dena, azken finean salto horiek tokian eta gaietan ematen da, eta transmisioari hori jorratzen da, ez? Kate bat balitz bezala, batetik bestera, eta kantu desberdinak aukeratu doguz, saiatu gara apur bat mugaz hemengoak eta beste aldekoak bebai sartzen, eta kantuak aukeratu eta kantuen ganeko barruko testu ingurua eta kantuak berak eskatzen duena edo ematen duena umeri transmititzen. Apartan esaten bada txakuna eta errena, toberan esaten da bita, bila eta bai. Ikuskizunaren izenburua da 7 kantu, 7 kontu, 7 konexio edo, bai? Gaur egun apur bat, lehenko kantuen arteko ari batetik tiraka edo zenbat kontu ateratzen diren, ez? Eta hainbat kanta eta landu ditugu, ez dakit honiko sori ere Juan Mari Beltranek ere abesten duela justo kaso horretan. Eta hori da, apur bat proiektuaren muina hori da, eta hemen egotearen arrazoia ere hori da, ez? Formakuntza horren jarraipen bat ere izatea, eta kasu honetan musika, Euskal Herriko bereziko musika instrumentuekin batera ere. Soinuenea dokumentazio zentro bada, herri musikai buruzko dokumentazio zentro bat. Naiz penak izan horre ditugun maiz. Baina hau sentitzen duzu, eta nik sentitzen dut dela zerbait daukala nirekin eta nire historiarekin zerikusia. Eta adibidez abestiak entzuten ditut, eta lehenengoan dolan ez ditut ulertzen, baina gero konturatzen naiz, da nire historia eta euskaldun guztien historia.
dut transmisioa egin dugula, hainbat gauza ikasi dabela, eta barruan eroango dabela, eta bueno, hor geratzen dela beretirako, ez da. Ez da bakarrik konexioa, ez? Konexioa ere guk lotu nahi dugu gaur egun transmisioa nora doan edo horren inguruko hausnarketa bat plazaratu nahi dugula, ez? Azken finean, Gabriel Aresti kontatzen zegun Arrizko herri horretatik, zelan Euskaldunon transmisio hori modu gogor batean, zuaren epaitasunean, baserrien barruan, familiaren barruko transmisio hori, denborarekin aldatu joan zen, 19. mendearen amaieran iraultza industrialarekin, bestelako barne emigrazioarekin transmisio hori burdinezko transmisio bihurtu zen, eta euskararen biziberritze bat gero burdinak ere, gerrak ere eten egin zuena, eta Bernardo Atxaga gerora ere kontatu zigun, Etiopia poema liburuan zelan ari asko herri bihurtu ginen, ez? Bestelako euskaldun eta transmisio eredu bat gertatu zela, eta uste du gaur egun ere hausnarketa sakona egin behar dugula, transmisioa dela gaur egun denon agotan bolo-bolo dabilen kontzeptu bat eta kezka sortzen diguna, eta wifia eta lirik gabeko konexio sistema horretan transmisio bihurtzen ari dela, ez? Eta gure ikasleek edo transmisio hori beste modu batean jasotzen ari direla, eskola giroan, modu artifizialago batean edo antolatuago batean jasotzen ari direla, eta azken finean Jon Sarasuak esaten duen kontzeptu batekin geldituko nintzateke, zelan botila ez daukagula ez erdi ustuta ez erdi beteta, zuloa daukala, dio Jon Sarasuak, eta zentzu horretan bada garrantzitsua, zelan gure gaur egungo gizarte globalizatu eta internetan honetan ere wifiaren estaldura joan etorrian dabilela behin eta berriro, eta transmisioa asmatu behar dugula Euskaldunon KTBI horren jarraipena ziurtatu ahal izateko. Zazpi sartu behar ditugu. Joder, azken aldi honetan zazpi zenbaki ditzosoarekin. Zazpi zenbaki magikoa da, perfekzioaren simboloa da. Kultura askotan agertzen da eta guretzat euskaldunontzat esan nahi berezia dauka. Azteiko zazpi egunak, Ostadarriko zazpi koloreak, Euskal Herriko zazpi lurraldeak, zazpiak bat, Edurne zuri eta zazpi potxak. Munduko zazpi itsasoak, antzinako munduko zazpi mirariak, zazpi nota musikalak. Uztaiak zazpi, Gora San Fermin! Horiko soria horin, bakean da bizitzen, bere larre sasietan, ez da hura unatzen. Kukoa ikustea edo entzutea oso zaila da, baina ben, entzunez gero, zorionekoa zara. Hainbat atzotitzetan agertzen da. Kukua entzunez gero, poza. Kukuaren hotza aituz gero, gaizoek esperantza. Kukuaren hotza, zarren indar berritzea. Horrek kukua jo du, zortea izatea da, eta ukuako kerio zoritzarra. Zamolde mafioseak ere barritu. Horrek ez du urrengo kukurik entzungo. Eta adarra jotzekoa, kuku honi eta kuku horri ibiltzea. Kukutik kukura egin, urtebeteko tratu egin. Kukuari prakak egin. Alferriko lan egitea. Eta gehien gustatzen zaidana, kukua beti kuku. Gizakiok ez garela izaera aldatzen izateko. Milako fortunia notu harrapatu, 11 hilabeteko sargento nombratu. Nerauen makumia, ofizialia, letrarik eskolarik, batere gabia, Agustin Antonio, izan da neure izena, horitu dezuten no, ez da neure izena. Hitza biziko bada, nahita asko da errepika, nahita asko da jendaren ahotan, behin eta berriro egon dadin. Gure hitzak.
Oriko xoria, orin laket. Oriko xoria, orira nahi. Oriko xoria, orin bizi. Gure hitzak ezan berriz ezan, ez daitezela astu, ez daitezela gal. Elur gainean txorian karinek, utzitako arrasto zain, ederra bezala zen.